vamos a trabajar con una distribución normal. Urteak pasa dira irudi hauen artean. Hezkuntzak eta irakasteko moduak aldatu egin dira eta teknologiak gure eskuetan jarritako baliabideen bidez bilakaerak bide luzea egin du. Dena den, joan den urtean jo gintuen pandemiak agerian utzi zituen hezkuntza sistemaren hainbat gabezi, batez ere digitalizazioari dagokionez. Ikastetxeek ateak itxi zituzten. Ikasleek eta irakasleek beste modu batean jarraitu behar izan zituzten klaseak etxetik. Eta egoera berri honek gogoeta sakon batera eraman zituen hezkuntzako profesionalak. Egoera esen batera erraza, zen bapateko egoera, goen arte kontutan izan ez genuena, irakaslegoa ezen guztiz, o ez ginen guztiz preparaturik egoera horretarako, baina lan eziketan, aspalditik, genera magu ikate kontuetan lantzen, ba, bueno, aurretik genuen bidea egina zegoen. Izan ere, 17 urte daramatzate lanean teknikan, Euskadiko Lanbide Heziketaren Ikerketa Aplikatuko Zentroan, IKT-ak sustatzen, informazioaren eta komunikazioaren teknologia kalegia. Hasieran, 5 laguneko talde batek heldu zion lanari, ondoren IKT sustatzaileek, eta azkenik IKT pedagogoek. Denen artean lan sare bat osatu zuten. Urte hauetan argi ikusi dute irakasleak formatzeko beharra eta gaitasun digitalak lehenestekoa. Hasieran erremintei buruz gehiago hitz egiten genuen, eta demora aurrea junala ba, kontuatze ginen kompetentzi digitalak indarratzen aizala. Ez erremintak, ez ikateak, ez hezkuntza teknologiak. Baizik eta kompetentzi digitalan lanketak garrantzi gehiozula erremintak baino. Orduan, aldaketa bat ontzea nor, eta hasi ginen lanketak iten irakaslekin, bueno, eta baita ikaslekin. Pandemia garaiak gauzak azkartu egin ditu. Ikastetxeentzat erantzuteko momentua izan da, analogikotik digitalera jauzi egin behar izan baitute. Eta ikasleentzat egokitzekoa. Aurre egin behar izan baitiote egoera berriari. Egia da, intzana zen erreflexio bat irakaslekin, eta esan, bueno, ze gauza behar dituzue, elkarlaneako, komunikazioako, klasek aurrea emateko, ze behar dituzue. Ez? Beti pentsauta, ba, ikas irakaskuntza prozesu hortan ze helburu nahi genitun lortu, eta helburu horiek lortzeko, ba, azkenen ze baliabide behar genitun identifikatzea. Esperientzia honetatik ikasitakoarekin, ikaskuntza prozesuaren egokitzapenera bideratu dira Lanbide Heziketako ikastetxeak, eta eraldaketa digitalaren kontzeptua lantzera. Helburua hain behar du izan, zabaldu zaizkigun aukera horiek baliatzea ikaskuntza azkenean hobetzeko, ez? Gure ikasleak hobeto prestatuta atera daitezen, eta ez bakarrik ikuspegi digitaletik, hau da, gaitasun digitalen ikuspegitik, baizita, ikuspegi orokorretik, ez? Eta hortarako, ulertzen dugu, gaitasun digitalek, kriston aukerak ematen dizkigutela. Gaur egun kompetentzia digitalak zeharkako gaitasun gisa lantzen dituzte Lanbide Heziketan. Garbi dute, arlo horretan kompetentea izatea, ez dela erreminta teknologiko asko erabiltzea, baizik eta horien erabilpen eraginkorra egitea. Tresna digitalek helburu izatetik bitarteko izatera pasa behar dute. Helburu nagusiak dira hezkuntza sistema digitalaren garapena sustatzea eta gaitasun digitalak hobetzea hiritar digitalak lortzeko. Bide horretan aurrera egiteko lagungarri izan zaie hezitzaileen kompetentzia digitalerako Europako markoa. Bertan oinarrizko 22 kompetentzia biltzen dira garapen 6 arlotan jasota.
badau herritarran kompetentzia digitalak sustatzen marko bat, nun bere esparrutako bat segurtasunedan, eta segurtasun hortan ez da bakarrik hitz egiten gailu edo dispositiboen segurtasunetaz edo datuen segurtasunetaz, baizik eta hitz egiten dugu osasunen segurtasunetaz. Hau da, IKT erreminten erabilpen seguro bat, baina osasun ikuspuntutik. Bai, imaginatu, ziberjazarpena edo ergonomia, bea, ez? Hainbat aspektu lantzeie, ba, lehen ikustetzienak, ez? Nea, aurkituko itezue, 22 gaitasun digital, bale? Teknikako IKT taldeak 6 arlo hauek jorratzen ditu metodologi berria prestatzeko eta ikasitakoa irakasleen artean zabaltzeko. Ikasleen gaitasun digitala baitare trabatzea eta jarraitzen dugu, ba nola, ikaskuntza prozesuaren eraldaketa digitalaren inguruan lan egiten, bai teorikoki eta baita ere praktikoki, irakasleei laguntzen erreflexio hortan beharrezkoa dituzten tresnak txertatzen, jarraitu dugu, nolabait indartzen kontestu metodologiko horretan, nolabait digitalizazioak izan ditzazken onura eta indarroiek, ba, hobeto fintzen, definitzen, ikastetxetara helarazten, ikustarazten, bueno, zabaltzen, azken finean, ez, irakaslerik guztian artean. Egoera berriak mahai gainean jarri ditu eraldaketa digitalaren erronka berriak, besteak beste hezkuntza pertsonalizatuarena. Testu inguru digitalak aukera zabaltzen dio ikasle bakoitzari bere beharren araberako ikaskuntza garatzeko. Baina horrek ez du alboratuko irakaslearen lana. Gaur egun baliabideak sortzen dituztenak gure irakasleak dira. Eta hezkuntza personalizatu bati begira jartzen baldin bagea, ikasle horrek ze behar duen dakien persona edo dakien taldea irakasle taldea izango da. Orduan, zentzu hortan badago alde humanoa nolabait, ordezka ezina dana, ez, kontestu digital baten momentuz.